Bueno, ahí. ¡Hala! ¡Venga, Euti! ¡Dios! Vas ahí.
Ibon, zela jitxera? Purita. Aitor, zer, Purita? Bai. Horren besterako iguales, Gogorra, pista zatia, gogorra. Gari, zer, bizikleta beste gauza bada, Hori da. Etapa hau, bai. Bueno, bai, baina justu hau egin duguna, errepidetik ona, oinez egin genuen. Bai. Bueno, ondo dago. Bai, hori bai. Eskubarik ibiltzen. Ondo. Gero, bidaliko dizuegu, bueno, a ber, Egunean, segitako buruzko, egiten lastan da. Ikasketatxo bat. Baina ez ikasketa formala, baizik eta egunean egiten buruzko gauzetan ikusi duzuneak gaizko egin dugu zerbait, aditzat zartzen. zuek oso ondo egiten duzuetan. Ez, baina kafea hartu orduan dira, ordu orduan erotik. Bai. Horretarako 15 pertsonarentzako hori egin, filologoak egon beharko litzateke. Baina bi edo hiru gauza entzutakoekin, egin da esakiolako puesta en común, alako. Euskara, hobetuko arloan, euskaraz hobekoitza egiteko hori, konzer bat eramatea bizikena, ekatuta gaudela bateko, baina Ez, baina bai, elkar heziketa. Batzuk bestioi irakasten diogu. Eta ni zugandik Jonan, laudeneko ikastetako bat, Hala, furgoneta deskargatuta eta dana. Joder, ze ondo. Eta furgoa?
Bai. Aha.